Egunon, Madrilgo Euskaletxean gauz, eta hemen gauz Antonio Orrejolagaz. Berak Otxandioko Gerra Zibilaren garaia ezagutu eban, eta Otxandioko bombardeketetik bizirik atera zen. Beragaz apur bat berba ingo gu. Egunon, Antoni? Egunon. Lehenik eta behin, nor zara zu? Ni Antonio Orrejolaira zuegi zelaiaran. Eta nun eta noiz jaio zinen? Ni jaio nintzen eneruen 18 zen 1932. Gaur etorri gauna, zugaz apur bat berbaitzeko eta kontatzeko zelan izan zen Gerra Zibilaren sasoia Otxandion. Zelan hasi izan, zelan, zuk esan? Nik 4 urte terdineuk esan. Da orduen jaitxe zirien. Da nireitek jote ban bandan da txistu eta tamboline. Da jaitxek ezien amaitu, jaitxek segitu jaurien orden egunetan. Da akortanaz, ni urten jaitxetan urteten genuen, da egun batean, gabien, junginen musikara, gabien, berroen nire, da akabuzanien, akortan arni, zelan goten zen horreke dendak saltza hori izenak gauzak, da koliarrak eta elementu guztiek. Da nire antojo jatzen, koliar bat burutela. Da nire aitek zatuztan, urronko guni bebado denpori, oine etxezun bida, berandu da eta etxezun bida. Da akortan az, Martin Etxezarragan ni negarrez, eta Martin Etxezarragarrak esatu zala. Zeten nien, ni zezozen etxien, alguen Martin Etxezarraga bizten zan. Gerrie denpori etoruzanien, ja orduen eskinen bizten hor. Bizten ginen errebale, da ezaustan. Bizer egunez, erosikotzue koliarra, egunez. Da jungintzen etxea. Da pasau ziren egunek, da hasi zanen bombardeue, da ez hirugarren egunero ze egune zan, bombardeun egune esaten dabe zala Madalen egunien. Orduen, klaro, jaizizien da, nire ama, da ni, da nire anairie, Vicente, zelan jungintzen, hartuzkune amak eta han errebalen plazan, da bera, erropik garrituten, eta beti bajatzen gentzen, eskia batzuk zan da bajatzen gentzen. Da, etorrizan bombardeue. Ni martxaune ban, gura makartu ban mutikue, da beragaz, ze ezautzal hori esatie gura mak entzunenik. Senyora, retírese. Ni orduko martxauten eguen dani, urri barrenetik orantza, da kortanaz, soldau bateka hartu neban, hartu nauren, da junitze, egun naurien zeria, erantzako xema. Elisa Espeire, da ansartu naurien, da gero akausanien etxea, da nire amak sosten nunego nazen da, Elisan, hori akortanaz. Da gero eguneke pasu ziren da bombartzak ezien egon. Hasi ziren nien bombartzak ostia, jukten ginen gu bolalekua. Da negoten ziren kosinak. Da gure, akortanaz Urribarreneko jente guztizia, akortanaz Rufina Padillaz, akortanaz Pakita Maguna Zelaiaz, horrekaz akortanaz, da Feliz Astolagaz, akortanaz horregaz bebai. Da negoten ginen umekoa dileta. Amandriek, nire amandrie bebai, amandre Sicili, bebai antxe gotestan, gaugaz. Da, emoteuzkoen milizianuet han kosinek guela, zozer bazkailze emoteuzkoen. Da, arratzalde gaututen zanien, juten gintzen etxera. Da, usti aurrenoko gunien bardin. Da, egun baten, bombarde horien Otxandizo, bombarde horien, da bote horien plazan, bomba bat. Da, zereti susterretik ataban,
arbola bat. Da guan errefugizien egun ginen, ez bat, gauza bat zer genuen, alane, mobilute zana lurre, hori akortana zondo. Da, bueno, pasau zana be, da, bueno, alantxe pasau ziren egunek, bat, abestie, eta, bueno, egunek pasau ziren alantxe. Da, gero, akortanaz, berbetan jentie, etortzen ziren errefugiroa, ba, esatirila, eta akortanaz, zelan guramak amandria izatu otzara. Bakizu norrilan bebai, horre txatxuen guramatrik amistadioak jorien, González Audikan azda, da antria hila, da umie aldemenien. Eskue bakarrik falta jakan. Da, nik esatu benua niken bai, gero, denporie pasaute gehiago urtiek ja, hori egorien, kolofizuen batia egorien, da gero, ja urtiek azean nauzire zala ezautin eban, Carmen jakan izena. Da, ja gero, ba, azizanien ja, beste bombardeo, ba, anezinken esan egon, da, ezaban uretxe, gemetik martxen biu, da, uretxe, geldatu zan, martxen biu gendun orden, atzenengoko ofensiban, azizanien ofensibia, egon ginen, egun guztien, lehenoko bombardeue orden egunen zan, goxieko ziretan. Gurama egon zan, zera batzen, behizepatzen. Da gu egun gintzen, oien. Da, hartu ban, entorzain bombardeo hartu ban nire naize, mantia batute eta eruan errefugizua, da, ni jamandri geldatu ginen oien, bata hoge baten, da beste baten. Da gu oien, da zizakin bomba portaten, bizte ginen errebalen, Lasei, edan apurka. bizte ginen errebalen, da, hasi zanien bombardeue, bosta hori izan bombak. Atzetik, da aurretik. Da, atzetik eguen errekie, da soluek. Da, beste egoten zan errementa izik. Da, bota hori izan nien bombak, bentanako atie bentak, jauzi ziren nire hogegania. Da nik esaten otzana. Amandrie, goiesan emetik. Da amandrik esate oztan, ez ume, ama etorri arte ez. Da pasu zanien bombardeue, torzan ama, emoskun ez ni egozik, ez ni emoskun, da junginen, ja bolarekoa. Da egon ginen bolarekoa. Egun guztitzen, hane motiozkuene, janordo apur bat, dan. Da, ja, egun guztitzen egun ginen, ze bombarduen, ganganien, da, gero, ilunkeria egeko zanien etorrezan ama begon zan gauaz, dun zan etxia, hartua zan sakuen erropak, da jun ginen bolareko ondua, etxe bat, Pedro Larrañaga, zizan, da zan nire amandrien lehenkusue, bueno, iseko zatotzen nire amandrien Pedrok. Daren martxaurien aurro, sartu ginen haren etxia. Bai egon gintzen gau bat. Deurrengo gunien, goxieko xeiretan, hartu sakuen erropak, da junginen kruzerua. Dan kruzeruen, hartu oskun milizian kamionetan, da jungintzen Dima. Da llego ginen Dima, guretik eukezanan jente ezaune, da orduen jungintzen baserrire Santiagoara. Han.
Da geldatu ginen, da nire itxe, edunzan ostia otxandi joan za. Bai aguantau guazan, egun batzuk aguantau guazan, ja ezizan aguantau, detxien geukezan soldau bilu karaian nuenak. Bata, jakan, apelidue Bedoia. Bedoia. Da, juzanien aike, otxan dira, egun ziren, egun batzu, baina, agontetan zen. Baina, gure osabaziliako gaz. Da gero, hasi zanien, ezin zala egonan, gure osabaziliako karlisti ezan. Nire aike, republika nuen. Da, klaro, nire aitek eroazen erropak eta danak ausa guztizek baurien sartute, osabaziliako nia, osabaziliako kesaban, bera, handik ez doiela urteten, da gertatzen zan, txan dio. Andria jakan izena Maria Paz, bai ella orduko ja alargun dutu zen. Bueno, anitxiko zan erropak, egun baten, bai azalan ezin zan aguantau, esate badaitek, soldau etxien egun zan bat, eskatu otzala koltsoile ze toketen jakola orduen egunetan kanpantorrien egotie. Daber koltsoile itxikotzan, desaotzan baiet. Izien zan Asturia nue. Ama maestrie zan. Ama maestrie. Da orduen, baina, hasi zanen atzeneko konfesioie jasi zan egon otxan dizon. Da ja, urte nipia horien. Da ja, jenti geldatu zona, urte horien ez danak. Baina, gure eta urte ni horien. Da, hasi goxien urte horien, da basoetik gora sartu ziren orostartia. Baina, egun santu guztitzen, bombartza, ganien, leku baten altzau, bestien etxun. Leku baten altzau, bestien etxun. Da ja, ilunker arte. Da ilunkeran ja, sartu ziren ja, eseriantza, kaminoantza. Da ja, edu zinien kaminoantza, ja lego ziren dima. Da zelan guretzen, ekizen, nunen gonginien, etorri zanara baserrire. Da zozku, gauzu itxarto da, baserrire. Da netik ez da izabete egongo garen, baina ez da gire. Da, bueno, egun batzuk ibazan, gure itxekan diman, da guzuten ginen ermitara Santiagoa, ze aldoz peize euken, dan horgetako, da alde menien pinuek eta guzan. Da gero, gure egun baten, etxeko guizabaz, irizek ipiliak dizan, da iruzirien parrukoen etxia trastikataten, irizekaz. Dorduen suerte usak bombartza. Bombartza. Da, gu bombartza uki hori diman, han plazan, gu egon gintzen, Santiagoko ermitian. Da, han utikuek eta, bueno, egon ginen diman, guraike, nuzan, trastiekataten parrokoenak, irizekaz, hango huesabaz. Da gura mata, nira mata, zelan niramak, ekizezan, soloko biherrak iten da dana, ekizen laizetan. Da junzilen laizetan, zeria, solora. Dan laizetan egun zirien etorri zan bombartza, da gurama, etxun. Da besten parauek zatotzen esetzuteko, bai hasi zanien bomba botaten da metrailadorak, enparau epe etxunin ziren.
dago egon gintzen, zerien, ermitan, dago, etxun, da mutiko kurtenik horien, da jentita esaten gintzen, sartzeko. Degon ginen bebai, beste otxandizoko batzuk, ezien Margarita, maixuene Andrie, hango, da Maria Kortanaz, haren aiztie bebai, han zehama gimaku esan da. Da, bueno, ja hori bombartzoi pasau zanien, egon batzuk egon gintzen, han lo, jan, da dana ite gendun, kanauek eukuzen, da guretik zaban, ez, emetik, ja, nien urtenen dio, da, esatozkuen, ez ezu urten, ez ezu, bai, guku kusi dune, ez tokuru kusi. Da, ruginen, egun ja, altzau ginen egun baten, goxetik, ja, eguzkize urten baino lehen hau, ja, urten genen goxetik, da, ruginen haunez, jurria. Ordin, tranbizi eguen jurren, da, esatozkuena eteke, eseko zerian ajungidule, dos caminosea, arizia, anestazio arizia. Da jungintzen iseko nia, zelantzakan izena iseko, nasakortan, ondo, Gregoria, iseko Gregoria. Haren gizona zan nire aien anaizie, ja hil zan, alargun eguen. Da negongi, aien ginen arizia, egon ginen, familia guzti egon zan, otxandizok, egon ziren musinuenak, egon ziren bildaizenak, han, familia guzti da, han ezin egon, txetxipize ziren, dan hausuen arrotan ziren, bai ezin gehi. Da, orden ezaban proiektu, bueno, hemen ezin du eguen, da, biruantza, txungi. Da, jonginen, trenien, da, han zerien, eta jako izena, trena durango titoiena, biluantza, lan jako izena, estazioe, oina, bera kortana zen. Oina, zakortan, zelan jakan izena, durango titoien trena Donostitik gora. Atxuri. Dan atxuri, baina ez dakit, zelan jungintzen, jentiek rekogiozkuenan jentia goten zan, de edun dozkuen zeriaino, deusturaino, dan ez dakit, kolegio bat errezan, ansartu oskuen. Dan egon gintzen egon batzuk. Da, anazizien bai bildurraz etorten ziela, aeroplatue bai ez egon bartzak. Da, bildurraz juten ginen tunelia, harenetako trena pastan zan lekuen, ara. Dan, garbetan da lan, elunkeran da. Dan, umeda bie, da dana kortanaz, da, ez aban namaketa. Hemen, ama ezin jotauki, ja, laro eta bieuk esan, txintego, laro eta bi. Jo hemen ama zingen gezauki, esaban, banuie senyorie gana biziketan. Bera gonzan krizara urte asko, san senyorie, jobie, Don Sabino, Arana, jobie, Doña Maria, Arana, Alonso, zan izena. Da, arnegon ginen denporan. Bai hasi zanien ostia Bilbon, Adonbon, Barzak eta elemento guztizek, lan ikusik enduzen zera, otxandizo nahin beste, han esko izela goten. Han arreletan ginen ondo, senyorien etxen ze, gura etxe duten zane, zeria, lan jako zena, sardinak eta puertua, santurtzera, dakarte ban sardinak eta senyorientzat eta bebaitza ondorretan ginen bai. Jaukusik endugu zenien hainbeste bombardio eta hainbeste zerrotxan dizon, hain Bilbon bezken duen guregon. Da, ruginen zesteure, bai ez zesteure nuke ban, iseko nire aitekan aizie, Sisto, jakan izena. Da, egon binen egun biero iru, bai, ja, kada.
handik Ortuella. Daia Ortuellan, hanin genuen Ateneoko paradiz, ze haitxik esaban. Emetik jaskoiez mogiruten. Dan egon ginen, Ortuellan, han ezeguen bombardentzak ezeguen. Bai, kainona zut eta bai, kainona zut. Nire amak auken lehenkusinien, esate hotzien los de Alicante, hori moti esan, ez da, los elgeaz, da, han egon ginen, da, zeak, beste familia bat, Teofila arrankenak, antxegon ziren, ze haren familia behan eguen da. Da, kabetan, ilukeretan juten ginen San Fuentezia, zean egu esan gordoilgo gentie, txantioko baserriko gordoilgo gentie, da enparau epe bai, beste batzupe bai izatzen gunuzenak, anauelkaz da ardizekaz. Da, ara juten gintzen, ez neta, San Fuentezia. Zegoen Ortuella onduen da. Da, han egoten ginen, gure ite, hasi zan, minan birrien. Ze, nire, hemen zenidie han zan, esto, como se llaman, químico de la franco-belga. Da, han eukizan, minako fusinak eta gura jaz ezan minan, behirrien, da, bueno. Han eukizela, hasi ziren kainona zut. Da, guri itxoskuen etxe bat, han gure hemen lekusinien aurrez txaletxo bazan. Planta bajie da bigarren pisue. Da, han egoten ginen, bombardeuko zegoen, kainona zut eta lan bai, baina uno, artik hartzen gendu zen. Da, arabe beti betuten ginen, seria, trena pasetan zane tunelia, egun batzuetan egun ginen, bai egun oso gutxi. Je, akortana segun baten abantzadian, esken jatin, zera geran jabizena, kainona zuet botaten, da, zuerten zaku gure etxia errapetie, bai beko plantie ezaban arrapau, goiko plantie. Abitazino bat, botaban bera. Bai, trastiek eta danak ikusten ziren, ze, hormie botaban berantzata, bai egu behien bizi ginen. Hor bizi ziren. Bai egun baten akortanaz, moruek esate hori izan, hauren turbantek, de elemente usiekaz, baionetakaz, handi kaminotik, ja Santanderriantza, danak itxien sartute, bildurraz. Da, pasau ziren arek, eta ja, han eskendu nauti beste zerik. Ez bombardeik, desezebez. Dan egon ginen denpora, bastante denpora. Gure bierrek eban nan minan, dan, ja, gentiei, ja, hasi zen ja normal platetan, da, ja, akortzakan gure etxei, angolo ikusinak eta zatozkuen, ja, ganau eta karteko, da, angeldatzeko Ortuellan, baina gure etxe zegoen. Otxandizioa etorro berik berak otxandizioa eta txandizioa. Da, ja, antxako guzan gure hilti eta hortik eta metik eta ara. Baina gauza bat esan gutzut, zelen ez dut esan da. Bilbon egon binean gure etxek entero zan zelan bedoia, prisionero hartu horiela. Dorduen, gure etxe juntzan bizitetan, desautzan, bestie irregularmente kanpontarrien izala, zestakizela ezebeta, berenik. Da gero bako, egon ginenienan, Ortuellan, baina, otxande joan zaitoteko, lehenko paradien gendun zesta. Da ginenan egun batzuk, da ezaban gure itxekok. Zuek ezin jozu izuen otxandizioa, ze mutikuek elgorri jaz daute. Eta, egun batzuk ez jau. Handik, etor ginen geroztia otxandizioa, atomobilek ebili ziren, atomobil baten,
akortanaz, ailegau nintzen nien Otxandizua egun desastre. Uribarrena, dana, astoren etxie, akortanaz, dana, bombardiut botata. Da, gure usue, errebalzan, gu bizitzen ginen etxie, ja, beste batxuri, bota hotzien etxie, antxe onduen, da, ostendizenak egon zen gure etxien, ostendizenak. Da, bueno, ganaue aurreke batzeurien ez nieta dana, da, arrauzi. Bai, klaro, guke ezin egonan etxien, ze horrek ezien erregimenenak, zien, da guez, da, klaro, urrepe zeukien etxeik. Da, klaro, gu fuera, da ginen isekoen etxien, iseko jurizien etxien, ze berape txaleta ez zeten ziren guardesez de Oscar. Don Oscar san consejero del Banco Vizcaya, apelidue untxetxatakortan, Basaguren, Don Oscar Basaguren. De, claro, han egon zan gero sekretaitzue Naparra zan. Da gure sekota egoten ziren, han Urebarren egoten ziren dauz txaletea bi, jebate basan lazkanuena. Da gure seko zan lagune haren Andriena, da egu esan nire isekota han. Detorri ginen Etorri ginen, baian gure etxien eskendun bizi, izaz gure etxien biziken, klaro ez deratzeko ego esan, da gu ginen nire iseko nia, ara, nire amandrien laro eta bi urtegaz, zinginen egon erosilekotan, da han egon gintzen egun batzuk, da gure etxeko gute ban lagun bat, zera, iketza ikebala basuen iketza, vegetal. Da eskondute guen, Angela, estankoko sarreko esaten gentzen, bai el apellidue zan Marzana. Da horrekuk esan, semebi, Juanito da Txomi. De beste, bigarren Andrea zeukizan, Araceli, Ramon da Angel. Da, arekitzi uskuen, etxie, torgintzenien, bai azarra, ze, aniketza gorteta horien, da arrelagoen duen, de, klaro, gu kortakamarakaz eukibigen duzen etxiek, ze ganau ipinteko ganauekaz, korti ganauentza eta kamarie bedarra sartzeko. Da, ara hildu ginen, haren ara etxia, hane plaza onduen, karnazizak alien, ja, gero bizi ginen, han ganauekaz, dantxaka bozan, gure etorririe gerria, akabo orden gerrie ondinon segirtu horien. Da kortanaz, teruel hartu horrenien. Zedanok urten biden duen, zauzkoen darak urten bidur kalia, da kortanaz. Kampai guzti joten, da guk kontestu biden duen. Rusiano, Espainiasi, hortxea kortanaz, manifestazioaz. Etorri joan dinon, gauzakaz, así que zer